Arratsaldeon guztioi gaur 8 ditu martxoak, emakumeen nazioarteko eguna, eguneroko borrokei eta eguneroko aldarrikapenei bozgorailu berezi bat jartzen zaien eguna. Lehendabiziko orduan 3 emakume izango ditugu gurean, euskaldunak, gazteak, desberdinak eta zeresan handia dutenak, eta bigarren orduan beste ahots more bat, txirrindulari aitzindaria izan zen eta oraindik ere emakumeen ofizioa profesionalizatzearen alde egiten du lan. Biba Eneritz Iturriaga! Biba, horixe da gaurko platera, prestatu dizueguna, baina badakizu lehenik eta behin, bertso bat. Amaia Jone Miren Isabel Lorea, medikua zurgina zein eskultorea, horia edo beltza zuria morea, martxoak 8ak du denon kolorea, martxoak 8ak du denon kolorea. Eta kolorez kolore orain hasi eta eguraldira arte elkarrekin, bibagu eta bibazuek! Emakume gazteen ahotsa, egunero jasotzen ditugu emakumeen testigantzak, ontaz eta hartaz, gaur 3 ahots, 3 bizipen berezi ekarri dizkizuegu eta ezagutu ezagun lehendabizikoa. Ibis kubatar euskalduna da, zehazki, oñatiarra, emakume euskaldun arrazializatuen erreferente falta sumatu izan du eta gaur egun militantzian dihardu. Gurekin da Ibis Ugarte. Kaixo, Ibis. Apa. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ibis, gaur martxoaren 8 dela esan dugu dagoeneko. Zer da egun hau zuretzat? Netako azteko bada burruka egun bat, inola be ospakizun egun bat, eta egun berezisa, baina esango nekena zela bait, geroz eta importantzia gutxi udakona komilartian, hau da, zagateot kakotxartian zeneretako burrukia edaketan da urteko beste egundanetara, eta orduan gaur bada azken finean olako injargune bat edo ez dakizela esplikau, baina niretako hori, azkenian burrukia zela edaketan dan nire egunerokotasunera eta bestelakotara, esango neke egun garrantzitsu bat dala, baina hoxe. Eta zuk gaur eta egunero zer aldarrikatzen duzu? Apur bat aldarrikaketan dotena alde batetik eta gehixen bat azkenean emakumion eskubideak eta azken aldixan egisa tendentzia ondisa dabiela egoten mugimendu feminista jakin batzutatik, adibidez gorputz disidentiak edo transak edo emakume arrazializatuak, diskak eta bestelakoak apur bat alde batera jaretia. Ordan nik bai ustot bai aldarrikak eta otena da, danon ahotsak egotia presente, danon gorputzak egotia presente eta danon burruka mouan legitimizaikia feminismoa eta ez privilegio bat bihurketia feminismoa behabe. Itzeingo dugu aurrera xeagorain aipatu dituzuen gauza batzuei buruz, baina gaurko eguna bizitzeko era zuri aldatu egin zaizu, urtez urte? Bai, nik azken finan ustot, hasiera baten ez jakintxasun bat dau ez, eta ez jakintxasun hortatik zukitxosun irakurketia egunan abean oso ezberdina. Gero, kontzientzia hartzen fanitzan, eta ustot aldatu zela nire ikusmoldia, eta gero ja militaiken hasi nitzanean guztiz ezberdina da, eta gaur egun itoten irakurketia esango neke ez dakola zer ikusirik oindala urte batzutakoakin. Emakume arrazializatua zara, naiz eta oinatin jaioa izan, horren ondoriozuk komentariorik, aurre iritzirik bizi izan duzu? Karo jasaten dozula violentzia bat,
niri hori, hasita bai sexualizaziotik, nik uste dut azken finean gorputza razializatuak asko exotizaiken diala, eta txikitatik bai jasaten dozu presio nik uste dut estetiko ezberdin edo potentia hau bat, eta gero hori gutxi balitz, baita euskal gizartean hainbat estereotipo dauzon diokan edatuta, zorionez badoia zenak desagerketan o behintzat gutxiketan, baina askotan jarri izan xat zalantzan ere euskalduntasuna, edo beti eskatu xat beste batzuk, baino esplikazio gehiago emutia, hainbat kontestutan, eta hori izango litzake. Jendeak adibide bat argi ikus dezan, esate baterako zu kontatu diguzu, dantzan ari zarenean, jendea erraza hurbiltzen zaizula, gehiago hurbiltzen zaizula. Bai, azken finean nik egisa, adibidez, nire dantzia bizikiotela nahiko gorputz, askatasuneko jarduera bat moan, eta egisa baikotela dantza, estereotipau barik kuban dantza iteko hori, baina bai sintonia gehiago ritmo horrekin, dantza iteko eria bai dakot gehiago angua, eta orduan jenteak ja horrekin igual pentsen dauz bestelako legitimidade badakola zurean agerturaketako, zabitzela limurketan edo dana alakoa, eta hori bizi izan dut. Eta igual euen momentuat enitzana kontziente, baina oin perspektibatik behituta bai. Feminismo dekolonialarekin zaude bereziki sensibilizatuta. Zergatik da garrantzitsua feminismo dekoloniala? Bai, bereziki sensibilizatuta ez dakit esango neken egisa oindala ez asko hasi naizela apur bat bertatik militaiken edo sartzen espaziotara nun militaiken dan edo jarduten dan begirada hortatik, eta esango neke oso garrantzitsua dela lehenengo gauzia usteot euskaldunok zapaltzaile izan garen moan, kolonizau izan duen moan, eta supremazia hortatik eta eurozentrismo hortatik pentsaiken duen moan, importanteala hori dana desera ikitia. Eta horrek azken finean izugarrizko impactua konbaita emakumean gorputzetan eta ze zapalkuntza jasaten dauen. Bai euran herrialdetan, hau da hegoaldeko herrialdetan, eta gero baita ona etorten dianean. Azken finean dana dalako zirkulo bat eta intersekzio pila bat dauzelako. Eta zuri pertsonalki zertan lagundu dizu feminismo dekolonialak? Nere buruako kaketan. Burruka hontan eta orokorrian gizartean eta munduan. Nik usteot lagundu oztela alde batetik bai jakiten zeatik jasan izan duten jasandotena, zeatik ez duten jasan beste hainbat violentzia edo bestelako, eta gero horren barruan kokaketan nere burua eta jakiten nun dauzen nere mugak burruka baten, eta noiztoka ikexaten isilketia eta beste batzuri jaretia lekua, eta noiztoka ikexaten ahotza hartzia, eta hori, azken finean ez apropiaiken diskursuakin, eta nere burrukia iken, neritoka ikexaten bidetik, eta neritoka ikexaten gentiakin. Zuk sumatu duzu emakume referenten falta, edo ze referente nahiko zenituzkeen zuk eduki? Nik ez dut euki, basikamente isixabez, emakume arrazelizatu euskalduna nola erreferentziarik. Maria Cruizank, Zulai, hola telebiziboki, baina bestela euskal kontestuan eta gustauko esaten ere eukitea baita bestelako erreferentia gorputz disidentianak, arrazializatuak, transak, boierak, bada zehoze faltan bota den dana, eta nik esango neke baita, egunerokoan asko bota izan dutela falta, baina espazio politikotan be, militau izan dutenetan tabe, kriston posa topaikia baten batekin izekena berba, hori, beste kontu batzutaz, igual ezin jozuna inbeste berbain, beste pertsona batzukin, ez da hoiako konpartiken bizipen horreik edo dana dalakoa. Ibis, zu noiz eta nola sartu zinen militantzian? Ze Mexikoko egonaldi batean ikuspegi aldatu zenuen, ez da? Bai, Mexikotik bueltan. Ni aspalditik nebilen militau guran, talde feministan baten, baina nik uste dut neukala hainbarneratuta gizarteak edo jentiak proiektautako aurre iritzi, estereotipo eta bestelakoak sentiken ebela hori etzala nire espazioa.
eta Mexikon asko konektau neben bai nire kubatar alderdixakin usteot onarpen prozesu bat egon zala, aldi berean desera ikitze prozesu bat baita nire euskalduntasunetik dakoten privilegiotatik eukiteatik pasaporte espainol bat edo regularizatu goteatiko dana alakoa. Orduan izan zen, jazta. Hasi minaizeo zeiken hau danakin eta orduan batu nintzen. Azken aldian asko murgildu zara transfeminismoan. Zer da transfeminismoa? Transfeminismoa azken finean izango zen apur bat kontuan hartuta gauzela gizarte cis heteropatriarkal baten, feminismoan baitan zentraiken dela gehiago hori dikotomia, sexu edo genero dikotomia horrekin apurketan, bestelako gorputz eta identitate batzuri injarra emuten, eta gero baita apur bat bestelako burrukak eta eragiten dauen intersekzio edo gurutzak eta horrek erdigunean jarriz. Eta beti nik esango neke eta dalan eretako importantiena izan da, jakin zeinan zure espazioa eta ez deslegitimizaiken edo supremazia hortatik berba eziken. Zuri transfeminismoak askatasuna eman omen dizu, zertan? Danean, egixe esan, gogoalmakot ez depilaiteko gogoalmakot eulia mosteko jota motza, mosteko gogoalmakot, eski holaxe, titi bat atarateko kalerdixan atarateko, holaxe, eta gero gogoalmakot egun ematen gaur nahi moan makillaiteko, makilla huiken naiz, azken finean, hortako ez espazio seguruak sortu, eta benetan iteko nik gurotena. Nola ikusten dituzu esate baterako gizonak, mugimendu feministan, borroka feminista hontan? Ez diala aklaraiken. Ez dia aklaraiken, baina ez dia zaiaketan aklaraiken bez. Ez dakixei nunko kaketan dian, askotan hori, ezagotena, apropeiken dia diskursuakin, sentiken daue legitimidade edozein gauzan inguruan iritzixe emuteko edozein espaziotan, eta hori, nik uste dute aukeria badako ja zorionez desera ikiteko ze gaur egun informazio eta baliabideak badauz azteko prozesu horreikian, eta apurrat kusteko nunko katu euran burua, baina nik esango neke, hori, atzenian sistema oso bat dako jaurari lagunketan, bultzatxo hori emuten jarraiketako dauzenetan, ordan ez daue kuestionaiken euran posizioa eta hortxe jarreketan daue dakoin privilegioa eta aprobetxaiken. Eta Ibis, nun jarri beharko genuke fokoa edo, zein dazuk zabaldu nahiko zenuken mezua? Zabalketako hola mezu bat espezifikoa ez dako, baina hemen azten banitzan dan ezaten, baina bai esango neke rebizio bat inbiula. Rebizio bat itxegen azteko jentia euran privilegioana. Eta nik uste dut hori iken azten zaren momentuan, azten zarela mundua beste modu atera ikusten. Baina egisa da baita burrukak ondo dauzela eta ne ustez importantiala eta injarra horrek dakola betik aztia, edo aztia atzenian eze hegemonia hortatik, baina egisa dela lagundu bidagoia politikak eta sistemak eta bestelakoak bestela azken finean apurrat basaitz pareta baten kontra burruka ikenez eta hori izango neke. Ibes, jarraituko dugu berriketan, baina lehenik eta bain Amaia Agirreri ere kaixo esango dugu. Amaia Agirre, arratsaldeon, Ibise kontzeptu asko bota ditu, ideia asko bota ditu. Ez dakit zuretzat gaurko eguna zer den? Atxaldeon, netzako kalera ateatzeko egun bada, ez da jai egun bihurtu eta manifestaziora joan ordez mendira joateko egun bat. Gaur goizean etxen morez jantzi geha, lanera bidean honintzen baitaren berriako zutabea irakurri dut eta barne bidaia izugarri batean sartu naiz, ama eta amonarekin oroituz bide batez. Lehenengo ikasgelan sartu orduko zorionak Amaia esan didate ikasleek, eta ikasle neska batek gizonak biziren etxeak seguruagoak direla esan dit, ahoz gora. Eta nik barrura egin dut ez du, gure etxean 5 emakume beldurri gabe bizi garela erantzuteko gogori gabe gaur. Aldarrikapen egun bezala bizi dut, baina egia da batzutan nekatuta nagoela aldiro aldarrikatzeaz eta argibideak ematen aritzeaz.
Begirada eta betorreko moreak nigan eramaten saiatzen naiz aldiro, feminismoak askatu nahuelako lotu ditudan eta lotu zaizkidan korapilo askotatik. Min hartu dut gero ikasgelatik bueltan irratian emakumeen eguna dela esan ondoren borrokari eta zaintzari buruz 3. pertsona aritu direla entzuteak. Hau ez delako gure arazoa, hau sistemaren arazoa delako, privilegioak eta erdiguneak galdu nahi ez duten gizonen arazoa ere bada, Ibisek aipatu den moduan. Nahi dugunean gara ni, komeni zaigunean zuek, eta distantzia nahi dugunean haiek. Eta gu, nik galdetzen dut ez, nun daude guraso militanteak, kontziliazioaren gudariak nun daude, agureak eta gure umeak zergatik ez ditugu erdibana zaintzen, laraldi murrizketetan gutxiengoa zergatik da gizona, nahikoa dugu, ezta? Hortxe, oain artekoa, eta gero, bersotara ateratzen naizenean, errematatuko dut, eguna. Oso ongi, Amaia, gero, emango izuk ere berriz ere hitza, orentxe izango gara berriz ere zurekin. Ibiz, beste lagun bat agurtuko dugu orain, Itxaso du izena, eta Itxasok garbi zuen mekanikarekin eta elektrizitatearekin zerikusia duen lanbide bat ikasi nahi zuela. Ikasketa hauek ordea gizonei bideratuta daudela uste du jende askok oraindik gaur egun gurekin da Itxaso Atutxa. Kaixo, arratsaldeon. Itxaso, zuri ere galdera berdina egingo izugu hasteko, zer da zuretzat egun hau eta nola bizi duzu? Niretzat egun hau da errebendikazio egun bat moduen, emakume guztiak urteten garena kalera, oihu eitera eta entzutea benetan gure ahotsa, eta pizkat jentiek esatie gu hemen gaude eta zuek nun oste zaudete. Eta fokoa, zuk nun jarriko zenuke? Ni umeetan. Umeak ikasin bidabe, zedaben ondo eta zedaben txarto txikitatik. Osa, hasiera batetik ja, zedaben ondo, zedaben txarto, eta pizkat argitu bidie gauzak holan ez jarraitzeko. Bueno, hasieratik aipatu dugu pixkatxo bat zure ikasketak nundik doa zen. Gaur egun ikasten ari zara oraindik? Bai. Eta zer ari zara egiten une honetan? Une honetan mantentzen lan elektromekanikoko digitalizazioa. Bueno, mekanika, tailerra, elektrizitatea. Zuk zergatik erabaki zenuen hau ikastea? Pizkat, aita eta aitonen gaitik, eurek txikitatik ikusi odaz gauza konpontzen, etxien, zoz apurtzen zen, eta eurek konponditen zabien, orduen hori ikusita txikitatik, niretzat miresmen batzan. Orduen, esan egan, hori da nire bidie edo. Agian gertatuko zitzaizun zuke zure nahia adierazi zenuenean komentarioak entzutea, edo bakoitzak bere iritzia ematea, ez da? Bai, askotan. Eta zer zioten? Askotan ez hauzpie, ia ber ziur nauen, hori da nahi dudana nire bizitza, zalantzan jartzen moduan. Ez duzu nahiago, ez dakit, zehose erizaintza edo holako zozetan, ez? Hau da nik nahi dudana, nire gustaten jate, ez dakit, eskuak zikintzia, zulo baten sartzia, holako gauzak. Zuk beti izan duzu garbi, ez da? Mundu honetan sartu nahi zenuela? Bai, txikitatik. Eta eskerrak, ze agian bestela, entzundako guztiarekin iritsi zaldaraziko zizuten. Bai, hori da. Osa, entzungo banitu gentiak, familiak edo esan zian guztia, seguruenik, egongo nintzen, erizain, laborategi batean, ez da hit, holako zozen. Ikasten ari zara, zenbat zarete gelan? Gutxi gora gara? Lau. Lau zarete gelan? Lau gara gelazean, bai. Eta zuzara emakume bakarra? Neska bakarra. Eta hasieran elektrizitatea eta barri ikasten ari zinenean ere? Bai. Bakarra zinen? Bai. Urte bat egon ginen bi neska, baina urte eta bakarrik egon ginen, eta beste guztiak 20 mutil, eta ni. Edo 15 mutil, eta ni. Erraza egin zaizu olako ingurune batean egotea? Gehienetan bai. Gehienetan erriziztioztie, baina gero dauz egunak eta egunak. Askotan bazaztie, zula zaizu klasean galditu, txostena egiten nahi bidez, eta hugoi ez tailerrea ez. Ni tailerrea jungurot. Ni be gustatu jate. Eta, bale. Edo, ziurra zula, honegaz? Bai, nekaldot. Eta, ziur, ez nekatu, ez? Nekaldotela. Eta ezin mod, zeo zein goldortzeko, lasai. Baina askotan hori, zalantza moduan jartxostie, nik aldoten edo zindoten, basekamente. Orduan, desberdin tratatu zaituztela esan dezakegu? Bai, askotan bai. Ez beti, eta irakasliek ez hainbeste, batzuk bai. Baina normalien saiatzen dira bardin tratetan, baina askotan da, portzelanakuen moduan izango banintz, orduan da,
ziur altzula? Ai, aldot, lasai. Eta, baina ondo zaoz? Bai, ondo nago. Orduan, bueno, bai. Beraz, oraindik ere, emakume izatea eta mekaniko izatea esate baterako, askorentzat buruan ez doaz bat. Ez doaz bat, ez. Ez kanpoko gentiai, ez batzutan irakasleak be harritu edo iten dira, baina batzutan txarrera, irakasleak normalien sartzen garen esatozkue, jo, ez ondo, neska bat klasian, aurren urtean gehiago garen. Bai, baina, mutiak be ikasi alda, no? Osa, nire bai, baina mutiak bai. Eta bai, askotan familia edo kanpoko jentia, ziur zagoz? Hori zuetzata? Bai, zatik ez. Erizaintza ez da nietzat. Beraz, zure ibilbidea komentario matxistaz beteta egon da alde guztietatik. Bai. Harinagoak, gogorragoak? Bai, guztiz. Lanetarik entzudot, eta jarraituko entzuten, eta hori argiakot. Baina, bueno. Emango ditut datu batzuk, EITB datak emakume gautatzen dituzten ikasketei buruzko ikerketa egin du EAN, eta ikerketa horren arabera emakumek lanbide heziketara baino gehiago jotzen dute unibertsitatera, hor datuak ikusten ari gara. Esate baterako zuen inguruan, Ibis, esate baterako, sumatzen duzu diferentzia hori? Emakume gehiago jotzen dutela unibertsitatera lanbide heziketara baino? Bai, guztiz. Osea, zuazten zara behiketan ikasgelara eta edo adibidez kuadrian neskatara eta gizonetara, eta emakumeak kasu hontan batek edo bikin joe bakarrik hori ingeneitza edo bestelako erdimeako ziklon bat edo FP bat doan alakoa, eta gizonak, eta gero baita, karo, ikustu sektore honetan be, mekanika, mekatronika, bestelakoak, guztiz sektore maskulinoak dira. Itxaso, zuzaude, 29,2 hortan, zure inguruan, zer sumatu duzu? Gehienak dia unibertsitatera joandakoek, baina gero badauz pare bat diela lanbide heziketara, baina administradore moduan, eta gero badeko azpare aldagun dauzela unibertsitatien, baina ingenieritza moduen, orduen pizkat badeko ingenieritza alde hori, baina gehienak unibertsitati eta administrazio, zaintza edo olako zeo zeiten da gehienak. Beste datu bat emango dut, lanbide heziketa aukeratzen duten emakumen gehiengoak irudi pertsonalarekin zerikusia duen ikasketak hautatzen dituzte, estetika eta bar, beraz gehiengoak. Eta irudi pertsonala hemen ikusten dugu 91,7 hau da lanbide heziketara doazenak, 7,2 bakarrik esaterako elektrizitatea eta elektronika. Horre argi gelditzen da, ez da? Joaten direnetan 7,2 bakarrik elektrizia da elektronika, 1,91 estetika eta irudi pertsonala. Zuk lanbide heziketan zure ingurunean agian ikusiko zenituen estetikakoak edo... Bai, gehienak, klasetan hor ikustea, normalien estetikara edo doienak, die, 25 klasien, eta 2 mutilak, 1, 5, olako zoze, eta mekanika aldetik, 25 klasien, eta guztiz alderantzez, 2 neska sortez. Gaina, estetikan mutil gehiago ikusten dira, baina mekanikan 2 sortez. Eta koinziditzen da klase bardinen, hori bai. Eta orain aipatuko dugu bestea, unibertsitatera joaten direnetan, emakumeetan, ze ikasketa egite dituzten gehien bat, eta ikusten dugu gehien bat zaintzakoak direla, ez da? Hor ikusten dugu aurrezkuntza, erizaintza, psikologia, eta gutxiengoa direla ingenieritzan, informatikan, IA, datuak, fisika, matematika, aipatzen genuena, Ibis, zaintzara bideratuta gaudela oraindik. Bai, guztiz, eta gero horre guztako esaten apunte bat ikia, horre pentsain xat baita, hori atzenean lehen esatena, transfeminismoa, dikotomia hori, ez dela kasualidadia igual bez gorputz disidente horreik, emakumetan edo gizonetan, igual gorputz edo pertsona disidente horreik diala baita ero ikasketa horreik iken dagoenak, ez? Orduan, zela eragiten dauen jasoten duen genero rolan diskurso hori, eta baita gero ze presio dakon disidentzia horrek, ez? Bai, Itxaso, zuke ez dakit erreferenterik izan duzun aurretik emakume izan da mekaniko edo elektronikan aritu denik, zu bazara, erreferente bat, ondorengoentzat, ze aholku emango zenieke? Ni aurrera jarraitzea. Nik asko entzuot,
asko bizi izan dut, eta ingo banean jentiek zauzten guztia, enau hemen. Gaur egun egon nintzen, hori, erizain moduen, ez da egit. Zoze guztura ez nauen zehozegaz. Baina ni esango neban, aurrera jarraitzeko, eta familiak lagunek edo espautue laguntzen, zu bakarrik jarraitu, aldozule, eta esaten botzue eziozula, zuk esan, nik aldot. Ez dozu uste? Bueno, ikusiko zu. Eta Itxaso, zuk aurrera begira, nun irudikatzen duzu zure burua, zen makina artean edo zelanetan? Ni, industria moduen ikuste dut, eta ni mantenimendu edo muntai moduan ikuste dut, ni guztizik ingurot. Ibirzu psikologia ikasten ari zara, ez da? Eta zure burua etorkizunean hortan irudikatzen duzu? Bai, gisa psikologia klinikoan ezetz, injote hezkuntzan masterra eta oina biliken gizarte arlokoa, eta ikusten naiz gizarte arloan lanian, baina uste hotelako baita dalako esparru bat lanketa asko dauena iteko, eta dalako beste modu bat baita azken finean inzidentzia politiko hori iteko edo, eta bestelako gizarte bat sortzeko orduan. Nik uste dut momentu hortik jarraituko tela eta zeinek daki, igual etorkizunen baten jokot hezkuntzara berriz baina. Bueno, hirugarren lagun bat ere agurtuko dugu, berak ere baduelako zer esana. Ane 8 urte zituela hasi zen Durangoko rugby taldean. Gaur egun taldeko berdintasun batzordeko arduraduna da eta gizarteko hainbat esparrutan bezala kirolean berdintasunaren alde dabil. Gurekin da Ane Martinez. Kaixo, Ane. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ane, zuri ere galdetuko izugu, ea zer den egun hau zuretzat? Bueno, ondo esan dauen moduen hasieran ez bada borrokarako eta aldarrikapenena iteko egun bat. Baina, konsideretan dut diela jarrera batzuk gero mantendu bierdienak beste egun guztizetan, ez? Bada egun garrantzitsu bat, baina ezin da izen egun bat ague hitzez betetako, eta gero urteko beste egun guztizetan zure jarrera ez izetiolako, ez? Orden, bai da aldarrikapen egun bat, baina beste egun guztizetan bai holanen bidogu. Ezagutuko zaitugu pixka bat, Durangoko rugby taldeko kidea zara, noizti? Bai. 8 urtegaz hasi nintzen jolasten. Nire aita esker esango dut, ez? Durangon rugbysek indarran diseeko, kirol bat asko ikusten dana. Eta, nire aitan arire, nire nebio hainigaz hasi izan, txikixago da, baina, eta hori, 8 urtetatik oin arte. Eta kirol honek zure bizitzan zuretzat garrantzia izan du? Garrantzia dauka? Handize, bai. Niretzako rugbia da, nire etxien bete esaten dugu, ez da bizitzeko modu bat, ez da niretzako ez da kirol bat bakarrik. Erakutsi ostez gauza pilo bat, eta da, esparru bat nun nibe bai oso ezberdinena zen. Ni rugbyan sentitzen oso indartsue aspekto guztizetan, psikologikamente, fizikamente, dekotas lagunek beste inun ez dotasenak engo. Da sensazio bat oso berezia, moten doztena, da rugby kanpora sartzu eta da, hori da beste mundua niretzako bai. Gaur egun taldeko berdintasun batzordeko arduraduna zara, nola iritsi zinen kargu horretara? Izen zen apur bat, kasualidadi edo, izen zen pandemia garai guzti hori eta gure izen zabien berdintasun batzorde bat sortu, eta nik uste apur bat eukintzagala eragine, nik rugbyan bertan, klubien bertan neuken konstantzia horregaz, ez? Egonaz beti, eta azkenen naz persona bat ezagune, badakitzi ezagutzen doztie, uste ekintzaian azela, prestutasune dekotela, eta nik uste hortik eta gaztien azen horretan bebai, huel usteko zabien emonaldotela beste perspektiba bat edo, eta nigaz kontau gure izen zabien, eta lehenengo egon nintzen aurreko urtien, eta hartu nahan parte hainbat formakuntzatan, egon nintzen batzar ezberdinetan eta aurten bebai horretan lanien. Eta zer da batzorde horretan lortu nahi duzuen edo? Zein dira zuen helburuak? Gazkenien izenak berak esaten dauen moduenez, berdintasunez, emakume eta gizonen artien, eta kirolien bertan, rugbia izetie kirol bat, nun gure dauenak dana dalako edala, parte hartzeko eta ez egoteko inungo
desorekarik arlo baten bez, danok aukera aukiteko. Kirol horretaz disfrutetako, da kirol bat asko emoten dauena. Emakumeen rugby taldean, jasan izan duzue bizipen deserosorik, estereotiporik, komentariorik? Jo, nik orokorrien esango neuke oso esperientzia honak eukindota zela, txikitatik. Egon alizen diese momento puntualak eta igual non oso zer pasaduala, baina orokorrien hasi nintzenetik, kasualidades itxaso izen zan nigaz rugby zen hasi zan nesketako bat. Guaz ginen, ni hasi nintzenien jolasten ginen ekipuen 3-4 neska gehienez. Eta nik usteote geuke eukiten gendun jarrera gaitik ez, jarrera hori guk behon hartzeko, guk rugby zen jolasten dugu, jolastu gure dugu, eta berezik ez dut esango dekotela ez, rekuerdoren bat olan. Baina, bueno, gizartien ondo esan da moduen, gizartien ondino badauz estereotipo pilo bat, dauz rolak oso finkatute ondino, eta hori azkenen kirolien bertan bebai, baizlatzen da, ez? Baina ez tekot zozer rolan puntuala aipatzeko. Eta estereotipok aipatu dituzu, badira oraindik pentsatzen dutenak rugbia gizonezkoen kirola dela, edo hori gaindituta dago? Eske nik uste dut bebai, arazue dauela rugbiarekiko, rugbia kirol moduan horrekiko dauen estereotipue. Ez hainbeste, igual bai gero neska eta mutik, baina azten da nik uste dut arazue rugbiarekiko dauen estereotipo horretan. Ez beti irudikatzen da, kirol bat, agresibue, kriston golpiek hartzen diezela, dan ametzen duzule zauriz beteta, moroteiz beteta, eta da kirol bat, dauena oso arautute, arau pilo bat dauz, arbitruek, juezak deko zeresan handia, zelaian arbitrueri bakarrik iten dutze berba kapitainak. Eta horrek azkenien egiten dau jolasa berabe izetie oso garbia. Gero bai, jogas a rugby, con los mutigas, eta ez da gizer. Bai, entzuten dozu oso zer, ez? Igual adibidez nire aitek eta mamak txikitan bai, esaten doztien. Mutigas, eta ez da gizer, handize indartsuek, baina nire bai indartsuenaz, ez? Bai, 16 urte arte taldea mistoa da, ez da? Bai. Eta gero banatzen da. Hori da, guk esaten dugu sub 16 arte, hori da, 16 urte beteten dugu zen arte mutiegaz jolasten dugu naztaute, eta gero ja urrengo kategorian pasetan gara izetera senior kategoria. Ja neskegaz, bai, hori, hortik ora, 16 urtetik ora. Jolastu aldozu, eukin aldozu zuk 17 urte eta jolastu 28, 30, inkluso urte gehiago deko zen nonogaz. Bai. Hane, kirolean, berdintasunari dagokionez, non jarri behar dugu fokoa, zure ustez? Nik ustote azteko eta behin kirola izeti esparru bat, nun danok seguro sentitzen garen, eta danoi aukera berdinek emonez, ez? Adibidez, oin pentsetan ipinite, guri txikiten gutxi ginelak, oin gerotan eska gehiago dauz. Oin nik uste orokorren inorez alarritzen rugby ekipo baten launeska ikusten da bezen nien. Niri guri pasau izeinako txikize ginen, ez heldu jolasten partido bat eta neskak dauz, ez dau aldagelarik, eta arbitruen aldagelara jun berri zaiti oin, nik gaur egun hori ikusten dut, impensable, guztot. Orduen hori, sarietan, bai neska eta bai mutilei talde baten, klub baten neska eta mutil taldiek badauz, bi taldiei modu ekitatibo baten emotie bizibilidadi, ez? Ez agertzi bakarrik sarietan mutilen garaipenak eta neskenak alboratu, hori, tratue eskaintzen jakiena, izetie bardine, ekitatibue eta hori. Hiruei galdetuko dizuet, zuek hiruak gazteak zareten oski, baina nola ikusten dituzue zuek baino gazteagoak direnak, Ibis? Kontzientziatuta ikusten dituzue? Egisa esan, ez dakot ideia larrei, baina hola esangot dala ikuspegi mikro bat, praktikak inebenian aurreko urtean DBH bat eta DBH bin ikastetxe baten,
bai ikusinen lan asko hauela iteko ondiok. Eta igual hori kirolan arloari daukusionez ondiokan bauz estereotipo pilia eta abar, baina igual lotuko neke beste kontu batzukin, adibidez, kirol arluan bai esate bat ematere bez, ke marikon edo, olakoak abiez bai entzuten dira. Igual ja esain beste, esaten zana lehen alo, neski izan da futbolian ze jolastuko zu, baina bai beste erabateko ikuspegi hori. Itxasozuk, nola ikustituzu gaztexeagoak? Nik pizkat Ibizek esan dena, ondo ikuste dut datorrena, baina aldaketa bida. Ondino aldaketa bida, asko betu bida, zehaina, hori, marikon da como el insulto fácil. Osa, dana, marikon, edo holako gauzak oso errez urteten die, eta ez da izen bier, hain erreza, eta ez da urten bier, besta. Eta hori, eta ja pizkat normalizetan hasi da dana, baina lan da bendino asko falta, asko falta. Han ez zer diozu? Nik bardin pentsetan dut, gauzak hobetu dien arren eta aurrera indogun arren, bierdala konstiente izeten jarraitzie, ez? Adibidez, nik kirol munduen, amaiak esan dauena, ez? Ikusten dut oso garrantzitsue, formatzaileek, gu jente heldue, mantentzie tinko horretara, eta gu izetien lehenenguek azkenen gu gara erreferenti, ez? Orduen, guk geuk eukitia ideak argi, guk benetan eitie lanketa bat horren inguruen, eta azkenen guk transmititzen dugun hori eukitie balore zenduek. Umiek ikusi da izien benetan zelan zerrein behar dan eta zer ez da nahin bier itxasok ondo esan dagoen moduen lehen, ez? Bueno, Amaiaren gana joango gara, Amaia lehen utzi dizugu lehen da biziko puntua botatzen, orain bigarrena tokatzen da. Bai, gustoa naiz gazteak entzuten. Olakotan, beti pentsatzen dut, gehien hausnartzen degunak ere gu gerala askotan ez premiarik ez daukagulak, baina agian beste batzuk badutela gu baino premia handiagoak eta beti guari garela, ez da, hausnartzen eta aurrera pausoak eman nahian. Eta oso identifikauta sentitu naiz, nik bertso munduan ere entzun ditut mingarri izan zaizkidan lekuzkanpoko iruzkinak, garai hartan gizon entzuleaiek lore bezala esaten zizkidaten arren, eta futbolean jokatzen nuenean zer esanik ez. Ez da demora asko entrenatzaile bati, 12 urteko mutilak entrenatzen naizela, entzun niola, neskak bezala egiten duzu ekorri eta espabilatu. Orduan aurrera goaz, ez dakitzen horabidetan. Eta bestalde, egia da jazkera, kirol eta lanbidetan oraindik ere etiketak oso nabarmenak direla. Generoaren eta sexuaren arabera sailkatuta eta araututa baleude bezala, ez? Ibisek esan du, ez da, diskurso feministan eta parekidean nahiko ondo defenditzen gara, baina gero errealitatea eta praktika ez datoz bat. Eta horri guztiari, erantzten baldin badiogu, zaintzaren arlo gatazkatsua. Zix izan edo ez izan, arrazalizatua izan edo ez izan. Soldaten arteko arrakala, kontuan hartu goi karguetan guri buruzko eta gure gorputzaren inguruko erabakiak hartzen, oraindik ere gehiengoa gizona dela. Orduan, asuntoa ez da erresa. Eta bukatzeko esan, kuku bat eginez hortzabete noi, gizarte hau aldatzeko psikologo, mekaniko, eta plakaje gehiago, behar dugula. Amaia Agirre, mila esker gurekin izatearren eta ongi izan, ongi bukatu astea, eta Ibis itxasoetan, mila esker zuei ere gurekin izatearren, luzetan zabal jarraituko nuko izketan, baina oneraino iritsi gara, mila esker, Erkasko. Eta aurrera jarraituta martxoak 8, emakumearen nazioarteko eguna aldarrikatzeko ekitaldi mordoa da gure kaletan, eta Izaskun Moian horietako batean izan da. Koloren jantzia, irribarrea, duzu soñea. Gaur
martxoak 8 ditu, emakumen nazioarteko eguna dugu, eta Euskal Herri osoan hainbat izan dira herri zein hiriburuetan deitu dituzten mobilizazio eta manifestazioak, bai goizez eta baita arratsaldez ere. Gaur emakumeontzat borroka eguna dugu. Gaur eta beti. Biba emakumeak eta biba borroka feminista. Nola bizi duzu gaurko eguna martxoak 8? Borroka egun bat bezala. Ekin berdeu gauzak aldatzen juteko. Bai, borroka isila igual, edo buiaka, segun nun, segun noiz. Emakume bezala, niretzako egunero dia oso garrantzitsuak. Emakume bezala eta pertsona bezala. Urtero etortzen zarete? Bai, uste eta 13 urtedatik edola etortzen gara urtero. Naiz, Bilbon, Donostin, gauden tokin. Nire ustetan piztu binda emakumeen indarra eta elkartzeko beharra hau ere bai eta piztuta nik uste. Nik uste dut asko lortzen ari gerala, Nik orain dela nire amaren atzea pausoak emanez bera bizi zuen egoera eta gaurkoakin konparatuta, bueno, asko eginda. Feminismoak azken urteotan indarra hartu duen arren, oraindik pausoak emateke daude. Bai, gutxinaka bat, geroz da gehiago notatzen aria. Asko da hoi egiteko hori egia da. Zoritxarrez badirudio haindik luzerako degula. Egia da pausa handiak eman direla eta bueno, aurrera goazela, baino ez gara lasaitu behar. Gaur bereziki da martxoak 8koa, baino eguneroko borroka dau. Egunero mobilizatzen naiz, emakume bezala, ez da gaurko eguna bereziki. Modu batean o bestean, ama bezala, ezitzen, lanean, en fin. Bakoitza belarloan. Aurten 18ko lema, 18ko fokua zaintzaileengan jarri dugu ze iruditzen. Oso ondo iruditzen zaiz, azkenen hartatzeituenak pertsonak dira. Horre indarra baino gehiago pisu handia dago emakumeengan, bai, gehiegi. Importantea gea, gizarteak bestela ez luke aurrera egingo, gure lanik gabe, eta behar duen garrantzia eman behar diogu eta borrokatu. Zein da gaurko egunean bidali nahi duzun mezua gizartera? Gaurko egunean ateratzen gera eta ikusgarritasuna ematen diogu, baino egia da gaurko egunarekin bakarrik ez genukela ezer lortuko, orduan borroka egunero egin behar dugula. Den artean lortuko dugula berdintasun batera iristea eta borrokatzen jarretu behar dugula. Batez ere gu seguru eta salbo sentitzea eta guk aukera izateare bai beste guztik bestera. Ari naiz geota kontzientziatzen gehiago, emakumeen eskubideak eta batez ere mundu hontan, etorkinen munduan, muitu behar dutenak, muitu daitezela hoiei begira. Bandera, moreak, airean. Hombre, ni burrukatze emakumeek nor gehalako, ez da? Eta emakumeek ezin deulako ez bildurran bizi, ez dare gizonek erabakitako arau batzun menpe, eta ere ez, nik justu bi alaba dazkat, eta nik nahi dut haiek aske izatea. Gure askatasuna, adibidez parranda eta gure tokia dela ere bai, eta gure eskubideak. Emakume eta ama bezala, zer da gaurko egunean martxoak 8an aldarrikatzen duzuna? Ez aldarrikatu behar izatea. Gauzak normaltzat eukitzea, bizitza normal bat egitea, persona gera. Hau paizaskun, mila esker, horko berri emateagatik, eta hemen dugu beste lagun bat, Andoni Egaña, arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Andoni, aurreko astean pista eman zen egun, egia esan nahiko kostatzen egun lixerik eta egitea, esan zen egun oso jatuna zela. Nor zen esan aurretik, edo nor den esan aurretik, emango diguzu adibide garbirik, anekdotari baduzu zergatik da jatuna? Bai, jatuna da, esate baterako, nik ezagutu nuen, eta zen jatuna eta gainera bere burua zarro zegoen jaten ona zalako. Adibidez? Adibidez behin, Sebastian Lizasok kontatzen du bere lehenengoetako berso otordu bat zuela, zakit, ezkontzan bat hola. Sebastianek 16 bat urte, Azpilaga 40 inguru jo dezagun. Esan duzu, Eta esan dut, Azpilaga zen. Azpilaga, bai, Azpilaga. 40 urte ingurukin, Sebastiani eta Azpilagai ekarri omen zioten kilo banako langosta bat, bakoitzai. Eta Sebastian miskina zan orduan jaten, eta probatu uretzunin. Eta Azpilaga bila garbitu zituen. Eta hori sarrera bezala.
Hori sarrera. Gero jaukela eta tartak eta horiek seguru haiek ere irintzi zitula. 2 kilo langosta, hori hasteko. Jatuna zen oso. Hori hasteko. Entzun izan dut bertso afaritara afalduta ere joten zela. Bai, bertso afari bat baino gehiago eta bidean da, esan den zigun, ni ba ez pare zoze janin diat etxean gauzkalo hemen ze emango diguten da, bai. Bueno, Jon Azpillaga, Pasaian jaio, Berriatuan bizi, eta Mutrikun bizi izan zen. Ondoren ez da, nolakoa zen Jon Azpillaga? Bueno, Jon Azpillaga oso tipo irekia esan dezagun, eta bere bizimodua beak erakusten du zabaltasun hori. Probintziakeria ze gauza utzala den, Jonen bizimoduak erakusten du. Pasaia San Pedron jaio zen, naiz gurasoak ama Berritxukoa eta aita Ondarrukoa izan, aitaren lanbidegatik Pasaiako portunariko zen lanean, 1925 jaio zen Jon, Pasaia San Pedron. Aita gerrara jun zen, eta aita hil zioten gerran berak urte terdi zeukala. Txiki? Oso txiki zela, oso ume. Eta orduan Berritxura itzuli zen amarekin, Berritxun hasi zen, eta gero bizi berriz Mutrikun. Orduan ez du asko inporta, ez da Pasaia, Berritxu, Ondarru, Mutriku. Bueno, probintziakeria askotan geure buruei jartzen diogun muga bat besteik ez da. Eta non bertsozaletu zen Azpillaga? Jon bertsozaletu, beakala kontatzen zuen egin zen Berritxun. Han bizi izan zen 2 urte zeuzkanetik, 20 edo zeuzkanera edo danadalakoa. Eta orduan garai hartan bertsozaletu zen. Bere osaba bat omen zen oso bertsozalea, eta ari bertso zaharrak eta entzunaz, bertso jarriak irakurriz, bertsolariak entzun ikusiz, bai. Berak esan den zuen, behira, lehenko astean aipatu genuen Pedro Maria Otaño erreferente garrantzitsu izan zela, eta Jon Azpillaga da beste bertsolari bat, bere erreferente nagusitzat Otaño zuen. Eta kantatzen, plazaz plaza? Plazaz plaza oso gazteik hasi zen, ordurako koskortu egongo zen, handia zen Jon da, koskortu egongo zen, baina 15 urterekin uste dut egin zuela estraineko saioa plazan Jon Mugartegirekin. Bueno, plaza gehien egin zituenetako bat bazen, ez da, garai batean? Bai, plaza asko urte batzutan, eta gainera urte askoan bersotan. 16 urtekin hasi eta 18-19 utzi zion arte 60 pasatxo. Eta orduan bai esan dezakegu, Euskal Herrian plazari gehien zuenetako egindako bertsolaria izan dela bai. Eta bazuen bikote bat, Jon Lopategi. Bai, hasieran Jon Mugartegi, hurbiltasunez eta abar, eta nik uste dute Bizkaiko txapelketara aurkeztu zen artean, gehien bat Jon Mugartegikin ibili zela, eta gero ia Bizkaiko txapelketara aurkeztu. Bueno, pentsa, San Pedron jaio Pasaian, Mutrikun bizi, baina Bizkaiko txapeldun izan zen. Orduan horrek esan nahi du, mugak jartzeak ez duela zentzurik askotan, ez da? Ba, bueno, 59-60 aldera, ja, 24-6 urterekin txapelketetara aurkezten hasi zen arte Jon Mugartegirekin ibili zen, eta gero ia askotan Jon Lopategirekin. Eta zuk azpimarratu nahi izan duzu 77 eta 17 bitartean egindako lana. Zergatik? Bai, ba, bueno, frankismoaren azken urte horietan Azpillaga eta Lopategi izan zelako bikote bat oso potentea. Herriak ze entzuteko gogoa zeukan Uraxe kantatzen asmatu zuten, askotan, bueno, mehatxupean eta atxiloketaren bat eta salaketaren bat tarteko, baina beraien gordin garai hortan, jodezagun 75-etik 15-era, 7-tik 17-era, Azpillaga eta Lopategik lan handia egin zuten abertzaletasunaren eta Frankoren kontrako borroka hortan. Eta nolako bertsolaria zen? Ze bertso kantatzen zituen? Bueno, Jon zen bertsolari bat, komplikatzen ezena. Hori ere asmatu imar da, Bai, ez da errexe izaten. Ez? Bersotan zailene izaten da, errexe egitea. Ongi neurtzea, zer esateko gaitasuna daukazun da Uraxe esan. Azte maldin bazea esaten gaitasunaz gaindiko zerbait, estrapo zuingo duzu. Eta gaitasunaz oso azpiko zerbait esaten azte mazea oso topikoan eroriko. Orduan, Jon oso hona zen hori neurtzen. Jon zen bersolari bat aurre esku juteko oso ona. Alegia, batez ere libreko saioetan, berak hasi eta besteak segi.
baina berak eraman saioaren norabidea, plasta, igual berso milagroso ikaragarririk botagabe, baina beti dantxe, bidean. Horrek zer hartzen du, ateraldi gutxiko bersolaria da. Bidea eraman behar duenak ezin du bidetik erten. Azken eskuduanak egiten du, askotan ateraldia errexago. Eta ateraldia izan liteke ona, edo ez, ez da. Edo ez, bai. Plazako aipatu dugu, baina lehen esan duzu, txapelduna izan zela Bizkaian, hori jende askok ez du jakingo? Bai, izan zen txapelduna, eta gainera promesa haundi izan zen, bere eta lau eta bosturtekin Azpilega eta Lopatek iritsi zirenean arnaz berritu nintzen bersolaritza, bai Bizkaian, bai Euskal Herri osorako. Entzungo dugu bertsotan? Bai. Hauxe da, 1982an txapelketa nagusiko irudiak ikusteko aukera, nola aritu ziren puntuka. Azpilagarentzat. Isilik dago entzule jendea, olako gabe joan da oraingo mendea. Hemen somatutzen da euskeraren kea, herria salbatzeko hausen da legea. Egindako lanaren damurik ez izan, badakizute aspaldi gu nola gabiltzan, kantatzen dugu plazan ta berdin elizan, gure kantuak frutuak gero eman ditzan. Nio, puntuka ez puntu erantzuna, baina ongi erantzunak, Ongi erantzunak, eta puntuka Jose Mari iriondokin. Baita. Baina esan egiten zuen, Esan egiten zuen, bai. Eta puntu erantzunetan ez da erraxa. Ez da erraxa. Gaur egungo joera, igual gehiago da, jardunak era plazan, tabernan, elizan, ez da? Bai. Ez ditu hirurak esaten, bi esate ditu. Ez da komplikatzen hor, askotan gehiago esan nahian komplikatzen zara, eta gero horretortzen da la prasta, ez da? Andoni, Asi Azpilaga esaten baldin badizut, zer ekartzen dizu burura? Bueno, Mikel Aizpuruak Azpilagai buruz idatzi zuen liburuaren izenburua da, eta hori da Azpilagaren ezaugarrietako bat, arrankea. Jendaurrea joan behartzenean, eta bera hasteko ez zuen inoiz kupidarik eta zalantzarik izaten. Behin gogoan daukat goiatzen, aspaldi, Goiatzen, Goiatzen, bai. Goiatzen, hangeunden tabladuaren oinean, ja ordua bazan, eta hangeunden danok, baina pixkat igotzeko pereza puntu horrekin ez da, igo baino gerosio hilo nahio. Eta etorri izan atzetik Azpilaga eta esan zion, benga botelak. Goazen. Gero ere gukin berko diauta. Eta asko ikasi nuen hortik. Egia da. Alegia, total, gero ere gukin berreko lana heltzeko zertan pereza zeon, ez da? Egia da. Arranke hundikua zen. Ona. Bertsolaria bai, baina nolabait apaiza ere izan zen, Andoni? Bai, apaiza izan zen. Nun? Marrazki biziunetan. Fernando Amezketarrari buruzko marrazki biziunetan apaiz izan genuen, bai, egitea da. Entzuten dugu, hori da bere hautsa? Artean apaiz zaharra genuen, hemen hau gertatu zitzaidanean. Hemen Sebastian, Fernando zu epailea izan zinen, Peña Aguazilea, eta Azpilaga apaiza. Bai, ondo, peatzen zion. Ondo pasatzen zenuten, Ondo pasatzen genuen, bai. Eta beste ezaugarri bat, Azpilagaren gandik ikasi genuena, eta garrantzitsua da autokonfidantza. Aurren esku joateko plaza batera joan, oholtzara igo, eta denak isilarazteko, diskursoa botatzen azteko beharrezkoa da autokonfiantza. Eta hori bazun, Jonek. Behin, gogoan dut, gaztetxoan izan, 24 urte hola, Mendexan saio bat, biok librean, eguerdi batean, eta egin nuen saioa, eta jetxe ginen, ez zeidan hainona iruituko edo, ez da gitzudurra muzinduko nuen edo zerbait, eta Azpilagak esan zian, ze Andoni, ze pasatzea, eta ez, hobe egin genezakela saioa edo, irudipen hori eukan nik, esan iban, eta erantzun zian, zema zeuden hemen guen zuten, 150, 200 laun, eta zematek egingo ziren gu baino beto gukin neurana.
Egia da. Hola ikusita, bueno, beti eukazu autokonfiantza izateko arrazoiren bat, ez da? Ondo. Bueno, Jon Azpillaga gehiago ezagutu dugu, eta Andoni datorren asterako pista behar dugu. Bueno, datorren asterako pista, ia ba. Etxe honekin zerikusia daukana da. Etxe hontako aurkezle ezagun baten senitartekoa zen. Senitartekoa zen. Ados. Bueno, etxe hontako... Bueno, hortan utziko dugu. Etxe hontako aurkezle ezagun baten senitartekoa zen. Bai. Ados, interesgarria. Ez da aner, adibidez. Ez, hori pentsatzearen nintzen, baina ez. Ez da. Vale, oso ongi, pentsatuko dugu. Konforme. Andoni, eskerrik asko, mila esker. Zuei. Datorren astera arte. Eta aurrera jarraituta, gaur martxoaren 8 denez, emakume erreferente bat ekarri dugu gonbidatu txirrindulari handi bat, Eneritz Iturriaga, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Eneritz, emakume txirrindulariak martxoaren 8an, ze pelotoian lasai-lasai edo erasora pasazarete? Gu beti erasora joaten gara. Zake gaur, ondineko geixa. Eta bakizu emakumeok bizitzan eta txirrindularitzan aldapak gora eta bera asko ditugula, gora bereziki, mendatea pasatuko dugu, Eneritz? Bai, uste du baietz. Oindala 30 urte ikusita, argi dago gabizela igotzen, baina ondineko aldapa igotzen gabiz. Ba, Eneritz, berehala izango gara zurekin, beraz ez joan oso urrutira, eta zuek ere hortxe, gertu. Eneritz Iturriaga. Arratsaldeon berriz ere bueltan gara eta gaurko egunez emakumez bete dugu sofa lehen orduan baita bigarrenean ere. Marta Elbira eta Izaskun Moiano, arratsaldeon. Bueno, zuek erreferenteak bazarete, baina txirrindulariak ez. Bueno, ondo moltatzen gara. Gero ikusiko dugu. Baina deituko diogu txirrindulari erreferente bati. Bai. Basar dadila gure gonbidatua Euskal Txirrindularitzak eman duen izarretako bat da. Bera eta egun bere talde propioa ere martxan jarri da dauka. Biba, Eneritz Iturriaga. Apa, Eneritz! Kaixo, Eneritz. Arratsaldeon. Eseri lasai. Ondo, Eneritz. Bizikletan hasi gara, ja. Bueno, Eneritz, eseri lasai esan dizut, zu txirrindan ibiltzen zara oraindik ere, baduzu ohitura. Bai. Azkeneko aldiz buelta noiz egin duzu? Ba, oindala 3 ordu. Gaur bertan egon gara ikastetxekan ziten dut lan bai, ez da apur bat txirrindularitza gehiago zaintzeko, eta gaur bertan egon gara Abadinoko eskoletan, 105 umekin, indogu martxa, eta gaur bertan indogu 15 kilometro. Hori txirrindan ibiltze baino zailagoa da? Hainbeste umerekin. Bai, baina kriston politera. Bai, eta zuk zeuk bakarrik, joan eta txirrindan ibiliko noiz? Bai, astelenen, bai. Ibiltzenaz. Hori izin da utzi, ez da? Hori izin da utzi. Aztu egiten da? Ezin da. Nik amaitu naben txirrindularitza profesionala, eta egon nintzen 3-4 urte ez ebezin barik. Ukitu gabe? Bizikleta ukitu gabe? Ez bizikleta ikutu barik, ez kirolik ezin egin barik. Hori bai, hasi jaten, hanketako mine, lepoko mine, danetako mine, buruko mine, nik esan hau zer da? Lazen nintzen kirolean barriro, xopa. Eta txirrindu hartu zenuen lehen unea, lehen momentua, lehen eguna, hori zinean? Ez, hori, baina hanketako mine eta purdiko mine, kristona. Hori bai. Eneritz, gaur martxoak 8, emakumearen eguna, zu txirrindulari profesionala izan zinen 2001-etik 2012 bitartean. Ja esango dugu, 21. mendearen hasiera hartan. Nolako zen emakumentza ziklismoan profesional salto hori? Bueno, zan, oraingoak konparaute ja, taldea daukotena, ez dauko zer ikusirik, ez da, oindala 20 urte, 30 urte, ja bakarrik neska bat bizikletan, zan, marimatxo, gezi hankak ipiniko jatxuz oso motxa, gezi mutian transformauko zara, ez da, horrek komentario guztiak, baina, bueno, niri pilo bat guztetan jaten txirrindularitza, eta gauza klaru nauko zen, ez da, eta horregaitik joan nintzen beste herrialde batera txirrindulari profesionala izateko, eta, bueno, ez dauko zebez ikusteko, baina pasau izan ginuzen gauza txar guztiak pilo bat erakutsi oskuen, eta horregaz gelditzen az. Eneritz, aipatu duzu, emakume bat txirrindu gainean ikustea, eta, bueno, nik uste guk edo Maialen zuk edan nik agian, nik bizikleta izan nuen, eta nik ikasi nuen bizikletan ibiltzen, nik amak beri izan dit berak ez dakila. Nik ere banukan bizikleta. Baina, bueno, Buna baina izela eta enokera bizikleta. Ez, baina nire amak esaten dit, nik ez dakit bizikletan ibiltzen, nire bi anaiek bizikleta zaukate, baina nik ez, neska nintzela, inoiz ez didate erakutsi, ez da oparitu bizikleta bat.
Bai, egia da, nire epokan bebai, ni joaten nintzen entrenatzera, ni neuen taldean, gehinen 80 mutil, eta ni, neska bakarra. Imaginatu, ez da? Eta, bueno, nik logikamente etxean bizikleta asko dekoaz, eta bizikleta erakutsi hostien, baina egia da orduntzen ez dagoela jente neska asko bizikletan. Gaur egun, neskarrak, bai. Baina oso argi zenukan beti, hortan egingo zenula lan. Helburua eta bidea, ez? Bai, klaru nokon, azkenean, lehenengoko urteetan ez, egin behar zara zen. Ni txirrindularitzan hasi nintzen, pisua galtzeko, ez da? Orden imaginatu, pisu asko dekozun bizikleta batekin, pilo bako estetan hau. Eta ja, ikesina bezan nien ja, pisuarekin eta hori dena konturatu nintzen hori zala nik nahi nabena. Eta horretarako pasatu behar izan dituen froga pilo bat. Eta beste baten bizikleta hartuta ikasi zenuen, edo zuk beti zure bizikleta izan zenuen? Ez, nik daukot sortea guk bizikleta denda dekogu Durangon, Iturriaga, eta logikamente, baina, nik nire neban bizikletak eta haurek nire txien danak bizikletan ibiltzen ziren, ez da, orduan, nire bizikleta neukan rosin, rosa, eta morea, bai, olantzik hasi nintzen. Eta emakumea izanik, nola izan zen profesionala izatea? Taldea topatzea, entrenamenduak, nolako zen zure eguneroko bizitza? Bueno, bitu gaur goizan ume izaten otzien moduan, ez da? 15 urtekin, 16 urterekin, neska gazte guztiak parrandan ibiltzen diez, ez da? Nik entrenatu bakarrik egiten aben, zaindu, eta hurrengo egunerako entrenatu, ez da? Eta, bueno, zaila izan zen, batez ere, beste Italiara joan behar izan nintzelako, ez da? Azkenean, hau itxi behar izan aben, hemen ez eguen ez ebez, ez da? Baina, bueno, horrepe bai, azkenean, imaginatu 18 urtegaz, inoz bez urten barik etxetik eta kanpora urtetzea, gauza baliotzu asko ekarri doztezan. 2023an gaude, gauzak asko aldatu dira? Bai. Bai? Hemen bertan ere, bai? Bai. Gauzak asko aldatu dira, baina, ondineko esan duzen moduen aldaperdian gaude, ez da? Egia da, gaur egun Espainia mailan, ja, 9 ekipo profesional daude, ez da? Eta lehen, ni hasi nintzenean bat bez. Horrek gure dago esan, gauzak aldatzen da bilela, eta, hobeto. Eta Euskal Herrian badukagu arrobia? Bai, badau, bai. Lo que pasa que, mira, lanpillo bat, bai. Bueno, hortan ari zara. Alegin handia egin behar dela. Eta zaletasuna ere, bai. Zaletasuna kristona dau. Eta gainera pandemiak ekarri dauen gauza txarra asko ekarri dauz, baina gauza on asko ekarri dauz. Ez da, ninaz pertsona bat beti txarra barik onagaz gelditzen azena, ez da? Eta orduan zenbat familia ikusi dugu danak bizikletan, zenbat neska ikusi dugu, ez da? Eta horrek ekarri dau, bizikletaren, ezin zan urten, ez da? Bintzat, kirola iteko urten altzan, eta horrek ekarri dau pilo bat zaletasun gehiago. Baina zuk zeuk gaur egungo aurrei kontatzen diezunean zure historia, zu beste herrialde batera joan behar izan zinela zuri gustatzen zaizun hori egiteko, gaur egungo umeek hori entzutean nola reakzionatzen dute? Ez dute sinisten edo? Danetatik. Dekogu? Danetatik. Bai, behitu, azkenungo aldiz beste ikastetxe baten egon nintzen, eta neska baten kontestazioa. Ui! Ni bizikletan sufri dezakaitik. Ni zingonaz influencer bat, un tiktoker, eta zu baino diru gehiago ikasiko. Irabazikot. Nari, como que... Perfecto. Danetatik dekogu, ez da? Batzuk dauz, bizi direla gaur, telefono mobiletan, Instagram, eta hor munduan, ez da? Eta beste batzuk ez da bie ulertzen zelan joan behar izen nintzen beste herrialde batera. Beste alegina, ez? Bai, beste alegin egiten, ez da? O bizikleta bat aukiteko nik aukin behar naben, irabazin binaben. Gaur egun neska mutil guztiak hori da. Denaren, zaletasuna dagoela esaten dugu, eta egia da, eta hundia dago, baina gertatzen da emakumeen lasterketetan ere Euskaldunok kalera atera, aldapa bazterretan eta errepide bazterretan egotea lasterketa horiek ikusten, gizonezkoetan bezala? Ez. Gure nesketan, patxaran urtean, beti egon da, Euskal Herri mailan beti emakumeen bira egon da, ez da bitu hor, da bilena, ez da? Eta, que joera da. Zelako gaztea! Nintzen, nene. Bi mototxakin, kasko eta bi mototxakin. Hombre, hori beti, behitu, joan nintzen nien Italiara lehenengoko gauzi erakutsi ostena. Txirrindularia badakigu dela un poco maskulinean, baina zu, zara neska. Vamos,
Imaginatu Italian, ez da? Eta orduan, saletasunagaz, ez dago hainbeste saletasun. Dago saletasuna, baina jentea ez da hainbeste dutetzen karretara. Daukogu orain, itxulia guomen, ez da, pasan urtean hasi zarela, egon zan jentea, azken ni bizkaitarra naz, eta gaina bizkaian bebai nahiko jente egon zan, baina konparaute mutilena ondinoko oso urrun gaude. Bueno, zu Joanes Omarribarekin besteak beste, ibili zinen garaiaietan, zenbat emakumeri ireki ote zen izkieten ateak? Konturatzen zarete hortaz? Ba ez, azkenien, azkenien guk egiten ginen hori, zalako guk, klaru, nik bentsat klaru neukon, ez da? Orduan, zuk klaru deko zunien gauza bat, ez da zuk pentsetan ez bestengan, ez da zuk zure bidea egiten dozu, ez da? Eta orain ikusten naizela un poco atzerutz esaten dut, bai, egia da, ez da? Egin dugula, baina, bueno, ez da gure bideakin zabaldu gula, ez que haurekin egin behar dela lana, ez da? Horregaitik, ni daukoten proiektua hori da, ez da? Gaur egun guk pasau duguna eta guk aukin dugun esperientzia guztia esplikatzea. Eta zea aholku ematen dizkiezu, gaztetxoei, emakume gaztetxoei? Nik lehenengoko gauzi esaten dotzietena da hartzeko kirol bat. Kirola, guztetan jakiena bardin jate, baina kirol bat hartzeko. Ze kirola da, dagoenen disiplinarik onena. Ez lana, lana obligazioa da, ez da, bizitzeko, baina kirol bat hartu ezkero, dana dalakue, kriston disiplini hartzen duzu. Eta orain neska batek disiplina aukin ezkero, danarekin inalda hau aurrera. Bueno, zu orain esango dugu, Enekat taldearen zuzendari eta sortzailea zara, Dario Kataldorekin batera, zer mozdua proiektua? Oso ondo, oso ondo, bai. Asteburuen irabazi dugu bai, eta oso ondo. 5 urte darugu eta benetan 5 urte oso gogorrak izan dira, sortu egin dugu, zerotik hasi gara, eta betiko moduan neskak inbiduguna da lehenengo resultau eukin, gero etorteko, da, naiz eta gogorra izan oso pozik. Gehiago demostratu egin behar dalako? Zuk ikusten dezu emakumeak izateagatik gehiago demostratu behar orokorrean? Bai, bitu, beste egunean txarrak ematen ditu, senatuan egon nintzen, eta nik esan otzien, klaru, nire palmaresa edo Alejandro Valverde batena, antxerako parecido, ez da? Eta zenbat diru irabazi da, ni ondinoko lanien hau. Da gustora, gurot esan, baina kristal. Alde handia erra dagoela. Oraindik alde hori mantentzen da, lehendik mantentzen den alde berdina maletzen da, edo... Ez, oin apurtxo bat igondaz ekipo Worldtourrak daude, existitzen dira, ez da? Orduan hasi dira apur bat gehiago kobratzen, eta bai, hasi da apur bat igotzen. Gaurko guna, ospatzeko guna da, baina aldarrikatzeko guna ere bai. Alde batetik hobeto gaudelako, baina gauza asko falta zaizkigu. Bai. Hobeto gaude bai, baina oraindik ez? Hori da, bai, nik beti izaten dutena. Ez dauko zer ikusirik ni egon nintzen moduan, ez da? Baina egia da, gauza asko falta jakula, ondinoko... Oso, behitu, nire taldea gara munduko 20 hoberen artean gaude. Neska gara. Mutilak daukozu hori, eta ni ez naz egon behar beti, sponsorak topatzen, dirua topatzen, ez da? Atea joka, nau, beti, ez da? Eta gelditzen dira, bai, baina ezken neskak, azkenen zelan ez da asko telebizatzen, hori da apur bat arazo, bai, hori da. Eneritz, gizonezkoak aipatuta 2023an Turra Euskal Herritik abiatuko da, txirrinduzale gisa, zer da zuretzat hori? Txirrindulari moduan egon ginen presentazioan Bilbon, ez da, eta nik bizikleta maite dut, logikamente, ez da, eta da, sale baten dako, da, betu, eski, zenpone, karne gallina, azkenien da, lo más, ez da, olimpiade batzutan ni egona zela bebaita, lo más, baina eske tur bat ikustea da, inbeste herrialdeko kamara jentea, ez da, eta etorriko diren, zenbat jente etorriko diren. Gure etxera. Gure etxera, eta kontuz trafikoarekin, eta hori dana, ez da. Zuk zure egutegiera izango duzu, aukera izango duzu bertatik bertara ikusteko? Bai, gainera, justo hor fetxetan, nik abadinon ingo du azpillo bat gauza umeekin ikusteko aurregena, bai. Ez da, nire kalendarioan ipinio duen, amen, etxean gaitzenan. Bueno, zure Enekat taldeak badauka arrobi talde bat, ez da? Abadino aipatu duzu, Abadinoko akademia. Uste duzu turra honera ekartzeak esate baterako lagunduko duela arrobian ere
jende gehiago sartzeko eta jende animatzeko? Bai, nik uste dut baietza. Azkenien da ikustea futbolean moduan, ez da? Futbolean azkenean ikustea un Real Madrid, dala lo máximo, ez da? Etxera ekarri eskero, azkenien da como que incentiba egiten da jentea futbolean itea. Orduan, ona txirrindulariekin bebaiz, zemat urte ez dela etorri turrea. Bai, Pirineoetan dauz eta joaten gara ikusten eta hori dana. Baina etortea etxera niretzako oso garrantzitsua da. Gero, badakit, pila polemika dauzela, logikamente, dana moduan, ez da? Baina txirrindulari moduan, nik uste dut afizionatua garenak eta ez garienak orduntzen gantzako dizela. Bueno, gizonezkoen turra Euskal Herritik hasiko da bai, baina emakumezkoena ez. Emakumezkoen turrak 8 etapa izango ditu. Ze iruditzen zaizu? Beitu, egon ginenean presentazioan, nik lehenengoko gauza esan otziena. Gabi zamen mutilena perfecto datorrela eta nesken anoz. Hoi da, ez? Hombre, nik esan otzien, klaro, azkenean, da, como que nina guan... Eta erantzuna? Eta erantzuna? Erantzuna aukina ben. Nik ikusiko dugu, amendik urte batzutara egietan. Baina bai, aukina ben erantzuna. Uneren batean, iritsi egitekeela Euskal Herria. Bai, nik uste baietz. Orduan zuk irudikatzen duzu Euskal Herrian emakumezkoen turra abiatzea, enekaten koloreakan izatea? Bai? Nekata badino, bai, izen alda, bai. Gainera, azkenean hori, esan duzuna, 8 eguneko turra. Nik beti izaten dut, turra ez da oraintxe hasi. Oraintxe telebizatzen hasi dira herrialde guztietan. Horregaitik da, txirrindularitza bebai hasi da apur bat igoten. Telebistaren gaitik, logikamente, ez da? Hemen, klaru dau. Baina, eske, oindala pilo bat nipe bai korri du azturrek, joan egaz haukin dugu bebai irabazi dauzela turrak, irabazten zauen turra, eta eskerrakete beri, 2 minutu, baina moten zauen, irabazi zauela, ez da? Eta orain ja, 8 egunekoa, guk 15 eguneko turrak, eta mutilen iguela, han bardin zan, neska mutil, ikin gintzen kilometroek iguelak. Eta, niretzako oso importantea da telebizatzea. Hori da, ingo dozkuna astea, txirrindularitza emakumeetu gante. Turretik goatoz orain 2023an izango den emakumeen itzulira? Maiatzaren 12, 13 eta 14an izango da, zuek bertan izango zarete? Espero du baietzi, ondinoko ez dauz invitaziorik, baina, espero pasan urtean egon ginen, eta, espero dugu baietzi, azkenien etxeko karrera da, ez da, badakit ekipo asko goten dira, World Tour asko, hor ikusten da diferentzia, ez da, dauzenak goian eta behan, ez da, pasan urtean bebai hor egon ginen, eta, nahiko pozik, ez da, eta, espero dugu hor bertan egote. Zuen garaian Bizkaiko bira, bazen duten? Emakumeen bira, bai, eta gainera ETV retransmititzen zauen ez da, eta, azkenean hori ez galtzea da super importantea, azkenean emakumeen bira, ni 15 urten neukonen bai korri du naben, 30ekin bebai korri du naben, imaginatu, zemat urte gontzan emakumeen bira, gero gontzan pauso bat, eta itxulia gomanekin hasi gara, ez da, orduan nik uste dut, etorri dela, betiko gelditzen den hor. Neriz, jarraituko dugu izketan, baina uste dut Izaskun Moiano ez dakit txirrinda gainean jarri dugun edo. Zer gertatu da Izaskun? Nik eneritz datorrela aprobetxatuta txirrinduari buruz aritu naiz kalean, zehazki urnietan izan naiz, eta nik galetu dizudan galdera bera ere egin dut kalean. Ea baldin badakigu, txirrindu gainean ibiltzen, eta ea astu ez zaigun. Orduan zure kasuan ez da izan orengoan jeusin nahi konture behizik eta jeusin nahi. Gero erantzungo dizut, galdera horri gero erantzungo dizut. Baina, ni ere ausartu naiz, bizikleta gainean ibiltzera, bai, gero esango dizut abentura, reportaje ikusi ostean kontatuko dizuete atzean egon den guztia, baina bai, animatu naiz eta igo naiz. Txirrindulari haundi batekin batera ikusi nahi duzuen horekin, eta zelako reportaje prestatu dugun. Noski? Horra hor jeusi nahi konture txirrindu gainean urnietan. Badakizu bizikletan ibiltzen? Bai. Banekin, baina, aspaldiko urtetan ez naiz ibili. Inoiz ez duzu ikasi? Ez. Bai, neskak oskorran itzan, 8 urte hola. 3 bat urtekin, kanpinean. Kanpinean? Bai. Gustatu zitzaizun, edo ondo molatzen zinen? Nik uste azkarra rapatu niola. Parkian txerristran kontra jozta hola. Baina, bakarrik ikasi nun. Gaur egun ere ibiltzen zara? Bai, ez nahi aina, baina bai. Adibidez, bizikleta bat oparituko balizu norbaitek, eta jakingo bazenu ibiltzen, ondo molatuko bazina, zertarako erabiliko zenuke, nora joango zinateke bizikletan? Bi galdera bakarri zian, no?
Asko egin dizkizut, ez da, markatu. Zertarako erabiliko zenuke bizikletazuk? Paseatzeko, sin más. Jubilatzen nahi zenien. Bidegorri bat hartu eta lasai, ugaldi honekin gainea. Eta pastilla. Eta elektrikoa edo betiko arrunta erabiliko zenuke? Elektriko komodoa da. Gutxo nekatuko zara? Bai. Arrunta da. Beraz nekatu egiten zara. Bai. Eta estatikoa? Ez die grazik egiten, beti toki berdinen ez. Kalian hobe, bai. Nere terrenuan, osea, urrutia juteko ez. Esaten da, bizikletan ez dela inoiz ahazten ibiltzen. Nik uste baietz, ez dela ahazten. Posiblemente, azte baliman naiz berriro baldarri igual ibiliko nitzeke, baina uste baietz. Oain, gara jontan ja ez. Ja reflejoak ez da de ondo. Gero gratu naiz lagun batekin, pixkat aztuta daukat eta horregatik galdetzen dizut. Zuk uste duzu ondo moldatuko naizela? Seguro baietz, konfiatze zeugan. Eskerrik asko. Ainhoa, zu izan zinen okerrezpanago, estatu mailan nazioarteko txapelketa bat irabazi zuen lehenengo emakumea. 15 urtekin. Nork irakatsi zizun bizikletan ibiltzen? Autodidakta. Eta gaina besteri ere askori erakutsi nien garaian. Eta nahi bazu, ere zuri ere erakutsiko dizuz bizka bat bizikletan ibiltzen. Esango zenuke gizonentzat zen disiplina batean parte hartzen zenuela? Bai, dudari gabe. Gizonezko kirol bat izan zen, eta orain hori aldatzeko bidean goaz, ez dela erresa. Gainean neska eta pista oraindik ere murriztuagoa zegoen. 9, 10, 12 mutil, neska bat, neska bi. Horren beste gizonen artean, emakume bakarra edo gutxienetakoa izatea, nola eramaten zenuen hori? Wow, tristura, baina ondo. Adina ere, ez zaudela inun kokatuta. Nik hori momentuaietan ikusten dunez, bakarra hori eta gaina beraiekin zaude, baina ez da berdina. Gaur ja pixkanaka hori dena badoa aldatzen. Gaur egun emakumeak errepidean izeneko proiektu bat martxan jarri duzu, Bai, hortan ari gera lanean. Neskak animatu zaitezen, bizikletan juntatzeko, ez? Emakumeak guk ateratzen gera errepidea eta bizikletan buelta bat eman nahi dugu. Anima zaitez. Ainhoa, gabezi bat aurkitu zenuten beharrezkoa zen emakumeak errepidera ateratzeko edo emakume txirrendularien talde bat, proiektu bat sortzea? Gure artean mugitu imar dugu, zeren gutxi egin da, eta orain guretzako lan egin behar dugu. Emakumeak errepidera. Hori da. Bagoaz errepidera. Ainhoa, ez zu pistako txapelduna zara, eta pistako bizikletetan irakurri dut ez dagoela frenorik. Ez frenoa eta pinon fijoa, ez duzu pedalei ematea ibutzi. Jarraitu berdezu denbora guztia. Eskerrak errepidean gau. A tu manera es complicado, en una bici que te lleve a todos lados. Un vallenato desesperado, una cartica que yo guardo. Zorairola frenatzen da, pistan bezala, no? Ai, ama! Bueno, listo? Zerbait egin dugu, lehenengo guna izateko? Praktika pixka bat gehiagokin, ja. Pistara. Baina, eskerrik asko, gurekin izatearren jarraitu zuen proiektua emakumeak errepidean gauzatzen behar dugu da. Eta biba emakumeak eta biba zuek. Eskerrik asko. Oia, no, ez zara erori. Bueno, ez da erakutsi, baina aipatu behar dut, aitortuko dut Euskal Herri guztiaren aurrean, Jeusi nahi. Bai, ze ipurdi mazeletara? Ipurdi ez, belauna, bai, benetan, Jeusinaz, baina, bueno, Jeusten ikasten da. Eta, bueno, ikusi da gero pixkat moldatu naizela, eta kurbak eta... Eta altza eta segi, hori ditzen ura. Hori, lehenengoan Jeusi, altza eta aurrera. Bai, bai. Zasko Moiano, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei. Bueno, haize fresko pixka bat hartzen jarraituko dugu, berriz ere kanporagoaz, baina orain gontan zu gehiago ezagutzeko. Eneritz, prest zaude? Bai. Bai? Bueno, ikus dezagun. Silvia Maior, arratsaldeon! Kaixo, arratsaldeon den hori. Silvia, arratsaldeon, Eneritz, etxean ez dute ezagutuko, nor da Silvia? Silvia da nire laguna, ikasi genuen pilo bat urto junto, ni kanpora joan baino harina, bai. Silvia, hemen daukat, 2 urtetatik eskola berdinean. EGB ere elkarrekin, eta gero baita institutua ere, bizta osoa pasa duzu elkarrekin. Bai, 40 urte edo gehiago. Bueno, ez dut esango adina. Bai, txikitatik. Silvia, bizitzak buelta asko ematen ditu, eta askotan, agian umetako lagunak ez da, bide desberdinetatik joaten dira, baina zuek elkarrekin jarraitu duzu, Silvia?
Agian ume txokin edo gutxiago, baina, bueno, denbora badago edo bera hemendik badago, hainbeste bidaiatzen dauela, bueno, zer ateratzen dugu denbora elkar egoteko. Eneritz, esan digute txirrindulari denboraldian zehar, oso aukera gutxi izaten zenuela zure lagunekin eta kuadrilakoekin egoteko falta somatzen zenituen? Bai, klaro, azkenean txirrindulari profesionala gure bazinun izan bizitzan nahiko gogorra zan, ezin zinen urten hainbeste, ez afaltzera, ez lagunekin egotera zentrenatu egin behar zenuen, eta azkenean hori bizitza ez naben naukin aurekaz, azkenean egoten nintzen, baina izaten zen oso puntuala, baina bueno, ikasten eta junto goten ginen. Silvia, urritik Gabona arte, hala ere, denboraldi amaierako atsedenak aprobetxatzen zituen Eneritzek, eta orduan bai, orduan zuekin egoten zen, eta esan digute parranda batzuk ere egiten zituela. Dena ematen zuen orduan? Kristonak. Denok ematen genuen dana, edo bidaiaren bat edo ere egiten genuen. Bai, tartizo bat eukitzen genuen hor bidaiak egiteko edo parrandaren bat ere. Zintxo arpegia doka la Eneritzek, Ja, baina baiet esan du, Kristonak esan du. Bai? Kristonak. Kristona? Bai, Kristonak, hor gelditzen gara. Ezin da gehiago kontatu. Bai. Ezin da. Silvia, Eneritzen lasterketa asko Euskal Herritik kanpo jokatzen zituen, ez dakit, zuek inoiz joan izan zineten ikustera, babesa ematera, animatzera? Bai. Kanpora zailagoa zen, baina bai behin joan ginen Madrilera. Ez da, bera gogoratzen den, baina lasterketa bat Madrilen amaitzen zen eta joan ginen, bera ikustera. Asteburu guztia, bai. Asteburu guztia? Ez nahiz gogoratzen zen lasterketa. Bai, asteburu guztia. Munduko txapelketa izen zen, Madrilen 2006 osazpu. Hori da, ez nahiz gogoratzen, bai. Bai, amaitu zen eta gero joan ginen gauean. Orduan, Silvia, aprobetxatu zeneten zuek asteburu pasa bat egiteko, ez da? Bai. Aitzak egona. Hori da. Silvia, esan diguzu Eneritz zure referente dela emakumeen kirolean. Zer da Eneritzek eman diena emakumei eta emakume kirolariei? Bultzatu da uste dut txirrindulari kirola emakumeentzako ere parte hartzeko. Nire uste, dau bete hori lutzan emakumea ere ikusteko, ez bakarrik txirrindulari mutilak, nire ustez. Eta Silvia, entzuten da, bai. Silvia, txirrindulari gisa ezagutzen dugu, gutxi gora bera, Eneriz, baina pertsona gisa nolakoa da, nolako laguna da? Oso esku zabala. Osko zabala da, bai. Bera, zeo zer behar badozu, hor dago zeo zer emoteko, eta laguntza behar badozu, hor egongo da. Bera jakiten badau, hor egongo da, zure laguntzeko. Eneritz, zuk ere sumatu duzu lagunen babesa? Behar izan duzunean? Bai, azkenean hainbeste urte kanpoan, eta hainbeste, logikamente, oso gazte kanpora joaten zarenean, gauza pilo bat pasetan jatzu. Eta azkenean, telefonoa, e-mailak, egon deziren, ja WhatsApp, baina bai, egia da, eskerrak horrek momentua bai, non horra aukitzea ona izaten da, eta eskerrak horrek momentua bai egon zirela, beti aurrera joateko. Silvia Maior, mila esker gaur ere hemen Eneritze babesten egotearren, eta ongi izan urrengo batera arte. Ederto. Mila esker. Agur. Bueno, Marta, berriz hartuko dugu aize pixka bat? Kanpora joango gara? Bai, lasarte horiara joango gara kasu honetan. Landaberri ikastola ezagutzen alde zuen Eritz? Ez. Mundiala da. Lagun berriak egin ditu nik, astero egiten ditu berriak, kasu honetan lasartekoa dira, lasarte horiakoak. Eta mundialak txirrindularitzari buruz hitz egin dugu, zuri buruz, emakumei buruz, orokorrean desbariatu dugu pixka bat, baina polita datu zeguzten. Gaina umetxokin oso ondo moldatzen zara. Oso ondo, bai. Ea gaurkoa gustatzen zaiz. Bale, azkenetako martistak.
Serio? Orain parrez. Kaixo. Oain egarrez. Funtzionatzen du? Ondo? Batxe grabatzen dira, Ja, martxan gaude, agorri dago. Bai. Akzion! Baina nola gaude? Zeri buruz hitzein behar dugu, Xabi? Eneritz Iturriaga. Zein da Eneritz? Fuerteago! Karrago! Trizikletan ibiltzen dana. Eneritz Iturriaga. Iturri bat da. Eneritz Iturriaga. Braviz. Txalo bero bat, Eneritz Iturriaga rentzat. Eta zuentzako. Ara, fuerte! Vale! Juten da, kaskoa jantzita. Eta betaurrekoak. Betaurrekoak ere bai, Eneritz? Eta ura eramango du, edo zer daten dute hauek? Ura, bauera de. Zuk uste zu, azkar juten dala, ero? Azkar. Irabazitu gauza bilo bat, Motoa bezala. Buau! Komunera, zegin behar dezu komunera? Gabitozkoa. Venga, segi. Nik dauzkate ben 3 argazki, zue badakizu zein dan. Berriro. Eneritz Iturriaga alda. Bai, esea. Bigarrena. Kaixo, Eneritz naiz berriro. Esea. Zergatik dago futbolean jolaste. Guazen. Txapelun. Azkena, Mohamed, izkutu ondokazula. Atera hortik bat. Txaka. Hortxe. Bai. Esan zaio, honetaka atzen kotxe bat. Kaixo, ni ez naiz Eneritz Iturriaga. Bai. Bai? Bai. Fuerte! Gaur badakizu segundan. Emakumeen eguna. Nola ikusten dituzue emakumeak kirolan? Ni ondo. Nik ere ondo. Zuri gustatzen zu emakumeak ikustea kirola egiten? Edo mutilak gehiago? Neskak. Neskak? Zergatikan? Zuri zan. Ai, badaukaguan. Dat katutxo bat, agur katutxo. Zergatik nahiago dezuezuek emakumeak ikustea? Zergatik gu gara pertsonak. Eta gara emakumeak. Desberdinak gera, Mohamed. Banutenak ez. Bai. Batzuei gustatzen zaie beste batzuk eta beste batzuei beste batzuk. Zergatik bat dauka betaurrekoaz, besteak ez. Ni ere nago ados. Zer esango digu hemendikan? Eneritzi. Egingo diogula opari bat. Esango dizue zer dan. Torri. Tratu eginda. Iri. Ze margotu zu? Margotu dute Eneritz eta nik. Eta zuaitza bat. Eneritz margotu dut zu mendian. Ze polita. Eta eguzkitzu dago gaur? Egin diot jolasten futbolean eta ondun figura batzu. Oso polita, futbola ere gustatzen zaiolako. Primera, Naratz. Aio. Zu bizikletan. Sepultxera polita, morea gainera. Gaurko eguna, emakumen eguna dalako. Pista. Hementxe dauzkagu beraien opariak. Landaberri ikastolako umeek egindako marrazki guztiak atauzkazu. Eskerrik asko. Konturatu naiz gaur Eneritz okerrena ni naizela. Hori esan behar nizun, Marta. Horentxe egingo diote, gaina polipolika. Eta gaina galderatxo bat ere badaukago. Superaio beti galdetzen dute zerbait. Burutik nola pasatzen dana bapatean. Animo, Eneritz? Bai, hau da. Fres, ez da? Librea. Fres? Librea, bai. Galdera. Hortxe. Galdera egiten da. Eneritz adi. Ba.
Eneritz, nora joango zara oporretan? Ondartza ala mendira. Zer nahiago dezuneska? Muxu, bagoaz bizikletan, agur! Errexan gaur, gaurko errexa. Bai. Bueno, ni oporretan gutxi joatenaz, egun guztia viajatzen egotenaz. Hori egia da. Hori egia da. Oporretan etxera. Bai, hori da, nire oporrak etxeak izaten dira, bai. Baina ondartza edo mendia. Niri piloa guztetat mendia, ondartza... Gutxi. Oso gutxi, bai. Egira, baina. Mira, erantzuna badugu. Erantzuna badugu, gaur galdera errexa, egia da. Marta, mila esker. Eskerrik asko zuei. Bueno, Neritz, gaur amaitzeko, gaur martxoak 8 da, zemezu zabaldu nahiko zenuke edo, zer duzuzuk esateko? Bueno, gaur eguna dela aldarrikatzeko, baina egunero aldarrikatu behar dugula eta egin behar dugula. Eta azkenean danon artean lan egin ezkero, heldu algarera nahiko urrun, ondinoko aldapa erdian gaudela, eta bueno, lan egin behar dela, jarraitu behar dela aurrera egiten, ze hori da gure lema. Eta zuen urrengo erronka zein da, taldean? Babitu, gaur gauean bertan goaz Extremadurara, goaz, korritzera asteburuan daukogu 4 eguneko karrera, internazionala dela, eta gaur goaz ja arutz. Wow. Neritz, jarraituko zaituztegu, animo batez ere, mila esker bisitagatik, eta ea zer mozdon asteburua. Bale, eskerrik asko zuei deitu arren. Pikote, eskerrik asko. Gustura egon gea. Bai, berdin. Emakumea. Apa, agora emakumea. Ongi bukatu eguna. Venga, goazen orain beste. Aurrera, eta begira, orain bai, pentsa zenbat emakume topatu behar ditugu, emakume edo behintzat, ezta? Aritz Gamboa, arratsaldeon, zu inguratuta zaude. Arratsaldeon, Maialen, arratsaldeon ikusen zule guzti hori. Bueno, hauek emeak dira, badakizue hauek izakiak dira gu bezala, baino ez gizaki. Beraz, hauek emeak dira, ardiak. Eta hemen daude, bai. Hauek hemen daude, baino bereziki daudenak dira, gure inguruan emakumeak gutxi ikusten eta baloratzen den lanak egiten, eta horiek baloratzeko eguna du. Azken finean, emakume langilearen eguna dugulako, eta bereziki baserrian, horrek zerbait esan nahi du. Baserriko lanak eta etxeko lanak eta zaintzak eta denak emakumearen bizkar egon dira, baina horiek ez dira bisibilizatu eta bi gauza behar ditugu egin. Batetik, balorea eman, bisibilizatu eta bestetik demokratizatu, lanak banatu egin behar dira, ze horrela ez da sosteniblea, ez baserria, ez landa eremua. Beraz, landa eremua bizirik nahi balin badugu, emakume askez osatutako landa eremu bat behar dugula, garbi dago eta hitzetatik ekintzetara. Pasatu beharra dugula, ze urtero hau esaten dugu, baino aldaketak polikiegi, dijoa zela deritzote. Bai, Aritz, eta onartu beharra dugu askotan gertatzen dela, ez da, artzain bat irudikatzen dugunean, gizonezko bat irudikatzen dugula. Bai, eta hori eginda, hain zuzen ere, gizarte egituralki patriarkal batean bizi izan garelako, eta prestigio guztia gizonari eman zaiolako, ez lan gehiago egin duelako, ez dago kion prestigioa ere eraman duelako. Eta artzain bat irudikatzen dugunean beti txapela adinez nagusia den olako gizon bat, ez? Topatzen dugu beti iruditerian, eta hori ez da errealitatearen irudia. Irudi horrekin artzaintza desagertzen da. Benetazko irudia da emakumeak heltzen dion artzaintza eredua. Eredu horrek bakarrik bizirauten duelako. Beraz, benetan nahi bali maitugu artzaiak, abeltzainak, kunaiak, zamaltzainak, nekazariak, eta landa eremu bizi bat nahi balin badugu, landuina eskaintzen duen espazio bat izan behar da, eta bereziki emakumei errekonozimendua eta landuina eskaintzen dien espazio bat. Aritz, zer duzu gaur erakusteko? Gaur erakusteko daukat, hain zuzen ere emakumeek beste lan bat egiten dute, gazta egitea, askotan ikusten ez dena, baina denok disfrutatzen duguna. Gazta egiten dugunean, badakizue gatzura zer den, alegia, hor gelditzen den ur hori, ez da? Ur horrekin guk ongarria egiten dugula erakutsi dizuegu. Behin behin, gaztan bera ere egiten dugula, beste erabilera bat erakutsiko dizuet, etxalde hontan bertan egiten duguna. Alegia, gure aberendako elikagai bezala erabiltzea. Ikusi zazue. Askoan karmaite erdasuna zen Gazta
egin ondoren sortzen den gazura oso baliabide interesgarria zaigu. Naiz eta batzuk hondakin bezala ikusten duten, potentzialidade interesgarriak eskaintzen dizkigu. Erakutsi izan dugu ongarri bezala erabiltzeko aukerak ematen dizkigula edota gaztanbera egiteko, alegia beste lehen gai bat edo beste elikagai bat sortzeko bidea eskaintzen digula. Gaur, gure etxabereentzako elikagai bezala daukan potentzialidadea ezagutuko dugu. Eta hortaz, zerriak, txekorrak, potxokak, baita ardiak ere elikatzeko lehengai interesgarri bat izango dela ikusiko dugu. Gazura, gazta egitearen prozesuaren ondorioz askatzen den ura izaten da, baina ur horretan mamitu ez den elikagai askorikoa. Bereziki proteinak izaten dira nagusi, baina mineralak ere eramaten ditu, gatzak eta azukreak. Zergatik, gazta egiteko prozesuan hartzen den temperaturan, proteina horiek ez direlako koagulatzen. Baina, koagulazioa ezpadu ere, bere ur horren barruan badijoaz, eta ur hori eranda, proteina eta mineral guzti horiek hartzeko aukera dute gure etxabereek. Artzai gaztagileok ohikoa dugu gazura etxabereentzako erabiltzeko ohitura eta bereziki txerri aztegietara bideratu izan da. Baina etxaldeko gure beste abereak elikatzeko ere baliatu dugu. Hala ere kontutan eduki behar duguna da proteina diluitu asko daukan produktu bat izaki gure belarjaleei kalte egin diezaiekela gehiegizko moduan eskaintzen diegunean. Adibidez, behorrekin gertatzen dena kolikoak sor ditzake eta gainera hoien ondorioz akabatu daitezke. Beraz, beti ere beraien ohiko janaren osagarri bezala erabiltzen dugu eta sekula ez erdiguneko elikagai bezala. Batzuk hondakin bezala ikusi duten lehen gai hori guretzako oso aberasgarria bihurtu da, gure urrea bihurtu da. Gure animalien razioaren osagarri bihurtzen da, beraiek behar duten elikagaia eskaintzen dute, eta gure ustiategiaren errentagarritasunean aukera ezin hobea eskaintzen digu. Ariz, eta zuk esan duzu bezala osagarria da, ez da horrekin bakarrik behintzat animalia bat ez doa inora. Ez, hau osagarria da eta, ekonomia zirkularraren printzipioan ulertu beharko genuke. Pentsa dezagun ze hondakin kakotxen artean sortzen dugun, eta hondakin den horri beste izaera bat eman diezaiogun, berrerabilpen bat. Bila dezagun ze aportatu dezakeen, eta zentzu horretan, guretzako oso importantea izan da ulertzea, hain zuzen ere, ez dela hondakin bat, baizik eta elikagai bat dela, eta horrela tratatu behar dugula. Noski, kontu zibili. Ze ezin da sekularrazio batean nagusi den eskaintza izan. Hau bada osagarri bat, baina osagarri interesgarri bat. Eta, badakizue, obserbazioa, hartzainok, abeltzainok egiten duguna, eman diezaiegun, ikus dezagun ze gertatzen den, jarraipen bategin, eta horren ondorioz, ikusiko duzuen, nola, aukera polit bat sortzen zaigun, lehen botatzen genuen hori, erabiltzea, aukeratzen balin badugu. Eta zenbat denbora iraun dezake, animaliek jan arte, edo pertsonek jan arte, ze badakigu hortik gaztanbera sortu daitekela? Denbora asko ez. Pentsa dezagun berehala degradatzen den produktu bat dela. Fermento asko dauzka hor barruan, badakizuen mikroorganismoak, animali txiki asko daudela, eta horiek ugalketan hasten direnean ugaritu egiten dira, eta
fermentatu egiten da. Prozesu horretan fermentatu egiten da. Horregatik kontu zibili behar gara eta egunean bertan egunean bertan erabili beharreko produktu bat dela ulertu behar dugu. Animaliek eskertuko dute eta pentsa dezagun, gaizki eskaintzen balin badizkiegu produktu hauek ere kalte egiten dietela. Baita fermentatuta balin badago, beraz, eskaintzen diegun pertza hori ongi garbituta egon behar da eta produktua ongi eta ona dagoela ziurtatu behar dugu. Aritz Gamboa, mila esker gaur ere gurekin izatearren, gogoratu bihar hemen platoan nahi zaitugula, bihar zure bisitaren zain geratuko gara. Ongi bukatu eguna eta bihar lehendabiziko orduan Maitane Ormazabalen bisita ere izango dugu, izan vitamina atala eta dantza askea aldarrikatuko dugu biharkoan. Ikusiko duzu zer den eta ondoren Gatibu taldekoak etorriko dira, hemen gurekin izango dira zehazki Ale Sardui eta Gaizka Salazar. Hori guztia bihar orain eguraldia, bibagu eta bibazue!